Euskaraldia. Hamaika egun euskaraz ahal den guztietan. Batu egingo gaitu. Nire ama hizkuntza ba, euskera da, eta amama hizkuntza esango nuke, ze gure amamak eragin handia izan zuen gure zik eta euskaldunean. Zenbat aldiz esan dugun, ez inorketz zidan sekula esan ze zaila den euskaldun izatea, ez da. Hor importanteena da, badaola hor komunikatzeko eta mundua beraz badala, hizkuntza bada, eta hizkuntza bat, beste edozein hizkuntzak bezala, ba, eskaintzen digu mundua ja, bizitzeko, ikusteko beste modu bat. Hizkuntza bakarrakin egongo baginake, ba, pentsa ze tristea, ez? Denak oso ondo molatuko ginateke, baina ze gauza triste izango litzatekeen, ez? Nik beharko nuke belarri prest isilik egon da entzuten jakin. baina, bueno, hau bizi saiatuko naiz, hau bizi izaten. Erokoak zaila dira, hola, derrepente aldatzen. Eta behar da, bultzadatxoak behar dira. Eta honek bultzadatxoak dira, ez? Tendentzia gorako bada, ba hori ondo dago, ez? Eta hor ekin behar dugu. Kontzientzia hartzea nun gauden, eta ikastola bat zer den, ez da? Ikastola bat, zer osegati sortu ziren, eta oraindik bidea egitear dago. Ematen duena baino errazagoa da. Nik ahoa bizi euskaraz egingo dut. Bale, nik belarriak prest. Probatuko dugu Euskal Herria osoan. Euskaraldia. 11 egun euskaraz ahal den guztietan. Batu egingo gaitu.